Bergarako udaletik datorren astelenean, apirilean 15ean, Osirondo azokako ezkerraldeko obrak hasiko ditugu. Obra honen helburua da, Osirondo azokako plazako gune horri antzekotasun estetiko bat emotia. Eskumaldian obrak bukatu die eta apurtxo bat guztiari itxura berdintzu bat emoteko helburuarekin egingo ditugu obra honek. Obrak hilabeteko iraupena izango dabe, baina bertako postu finkuekin lanian aritzuga ahalik eta eragin gutxien eukiko daben obrak aurrera eraman alizateko. Eta pentsatzen dugu alternatiba bat topau dugula. Dana dela, asteazkenetako baserritxarrak eta zapatutako baserritxar eta saltzaileak azokaren onduan dagoen Osirondo plazan kokatuko die hilabete honetan. Osirondo azokaren proiektuari gehitzen jako elikaenea proiektua bera eta guzti honekin lortu nahi duguna da azoka biziberritzia, herritzarrendako erakargarri xaua izatia eta referentzialtasun bat emotia Osirondo azokari. Danon artean, bergara hobiau bat lortuko dugu.